Bertso-eskolen azken hamarkadetako eragina eta bilakaera aztertzen duen liburua aurkeztu dute gaur Donostiako Koldo Mitxelena kulturunean. Argitalpen berria Renoko Unibertsitateak argitaratu du, eta Maialen Lujanbio, Miren Artetxe, Oiane Guaran, Jone Uria eta Julio Soto bertsolarien hitzaldietatik abiatuta egindako lana da. Xabier Irujok, Larraitz Ariz Navarretak eta Iñaki Arrietak egin dituzte koordinazio lanak. Oinarrian dago 2020an egin nahi genuen kongresu bat. Kongresu horretan aztertu nahi genuen hainbat ikerlarikin aurkeztu nahi genuen ia bertso eskolen ibilbidea eta bilakabidea zertan den. Kongresua bertan bera gelditu zen pandemia dela eta, baina gure lanak jarraitu egin du eta azkenean gaur liburuaren aurkezpenean gaude hemen. Xabier Irujo, Iñaki Arrieta eta neuk Larraitz Ariz Navarretak editatu dugu liburua eta berdin artikulo bat edo kapitulo bat ere idatzi den. Nire kapituloa da bertso eskolen instituzionalizazioaren inguruan. Liburu honetan hainbat ikerlari eta bertsolarik hartu du parte, tartean da Oiane Guaran, besteak beste bertsozale elkarteko transmisio edo saileko arduraduna, Maialen Lujanbio, arte mundutik ere badatorrena eta artearen eta bertso eskolen arteko olako analisi uztartu bat egin duena. Jone Uriak ere urtetan bertsozale elkartean sustapen arduradun izandakoak eta Algortako bertso eskolako kideak idatzi du kasu horren inguruan. Julio Soto berak ere Nafarroako bertsolaritzaren analisi bat egin du diakronian. Eta gero bestelako eragileak ere izan dira noski, autore desberdinak izan dira liburuan, eta nire kasuan 2020an egindako tesitik hartutako arimutur bati heldu diot, eta iparraldeko bertso eskolen kasuan hizkuntza praktikak eta bestelako praktikak batera analizatuz, gazte hauen hizkuntza erabilera analizatu dut. Eta horixe izan da gure ekarpena.